Ni batez bedakate, arrasaten irudi hola gris edo kolore aldetik, zikina, kontaminazio asko, errekak zikina dana. Baina iluna esaten dut estetikoki, ze bizitza ikaragarri izan, oso bizia zen. O sea, todo el mundo era heterosexual si no se demostraba lo contrario. Triskantza heroinarekin eta gero iesarekin eta tal, ez? Ohiko haua da lehengo taldietan ikustea gizonak makillauta, edo hori femeninuak dien erropekin, ez dakit, takoiekin. Euskal Herrian heroina poliziak sartu zuen, esatea behar bada larregi esatea dela, baina nik uste dut begien bistakoa dela heroinaren edatzea estatuari ondo etortzen zitzaiola. Cada uno era de su droga, ahora la gente es más politoxicomana en general, y entonces cada yonki era de su cosa. Ez que garai hartan euskara zentzutenean talde bakarra, eta bakarra izango noan ertzainak. Eta ertzainaken letra asko gaina dituk gazteleratik erdera itzulitako ateata karra legalde eta olako gentuza askok. Eta orduan zentzu askore etzeukien asko, guaindik ertzainaken letra asko irakurtzen juzu eta... Bionana geratzen jaten oroitzapena da, irudi bat baldin baduko da Biona neguan. Isia kanpuan, eurixa, atia zabaldu eta tabernia petauta, jentialdeanetan, lurrian errautza, airian keia, txamarrak pilatuta eta jente dena hanbarruan, baina oso leku goxo bat, babesa. Oso giro, ni matxista ez dakit esango nauke, baina maskulinua. Ze gehixenak gizakumeak ziren, geunden emakume batzuk, baina nik oroimena dauket. Igual, ez dakit zenbat mutil eta bi neska joaten ginela. Ni batez bedakate, arrasaten irudi hola gris edo kolore aldetik, zikina, kontaminazio asko, errekak zikina dana. Beste modu baten ikusten dut. Gaur hau Donostia emuten dau, bulebarra dauko danetik, itxasue faltakako bakarrik. Baina orduen bai apur bat iluna. Baina iluna esaten dut estetikoki, ze bizitza ikaragarri izan, oso bizia zen. Alde askotatik, batez be politikoki, hemen urte horrek oso gogorrak izan zian alde askotatik. Atentatuak, gero istiluak asko, ez dut esango, baina astero, manifestazioen ostian, Guardia Zibilak, gero ertzainak, urteten zian, egur egoten zan, ez da, atzilok eta asko, eta hor iluntasun eta liskarro horietan, basauen bizitza bat, ez dut esango underground, ze ikusten zan, baina basauen musikalki, ez dakit, artistikoki esango neuke, punka be orduen hasi zan gogor joten hemen, eta egiz esan da mugimendu asko sortu ziren gaztetxiak lortzeko, eta dana esan politika, musika asko, parranda asko. Muy convulsos, pero muy intensos también. Para mí, claro, porque yo también empezaba entonces, ahí empezaba ya mi convulsión, ¿no? Pasabas de eso, de los 20 años, de los 20 a los 30 son los 80 para mí, ¿no? Qué momentos, convulsiones en todos los sentidos. Pero en Euskal Herria mucha también, y mucha revuelta cultural de repente, y bueno, pues toda la lucha obrera y todo lo que hubo en esos momentos. Eta bizitasun asko zauen, herrixan adibidez tabernetan egunero egoten ginen. Oinez, asteburutan urteten da jentie, jota akabau,
Baina orduen zan egunerokotasun bat, danak batez ben ikusten elkarrekin egoteko. Eta taberna zuluak ematen zauen hori. Konspirazioarako, ez dut esango revoluzioarako, azkenien drogak eta alkola baldin badaztartien revoluzio behauzi itzen dira. Baina basauen goguak gauzak eitxeko, ez hauen dirua, jentie gaztiek, diru gutxi, oso gutxi zauen. Orduen dirua falta zauenez, hori, kreatibidade hori areagotu ditzen zen. Estábamos más en la calle y éramos muy no sé, yo la verdad, lo voy a decir así directamente, me parece que ahora es un pueblo de pijos, que somos unos pijas, que nos hemos convertido en gente muy cómoda, y entonces era una locura todo el día, estabas haciendo algo, y si no había una marcha no sé dónde, había un no sé qué, ya... Esa vida en la calle, para todo, esa ha desaparecido y nos hemos instalado en otro punto más. Y los bares pues son más de estar. Entonces era imposible, los bares no eran para sacarte una caña y quedarte 2 horas, como hacemos ahora. Eran de, bueno, venga, el chiquiteo, un zurito aquí, otro allá. Eso ha cambiado completamente, sale muchísima menos gente. Supongo que también la pasta tiene que ver. Y luego eso, pues muchas comodidades en casa y otra forma de comunicarnos. Y mucho internet y otras opciones. Pero entonces la vida era en la calle y si querías ligar salías a la calle y si no querías ligar pues también. No te quedabas en casa y no tenías un Tinder o, ¿no sabes? No, a batirte el cobre a la calle. Nik uste dut geure belaunaldikoak 80ko hamarkadatik erain izan dugula, 80ko hamarkadetako borroketatik, musika dagokizunez orduan emun zan punkan estandaretatik, eta bueno, uste dut ez dakit, daukagun konexio hori hamarkada horrekin nahiko natural moduan bizi dut, ez dut bizi mitifikazio edo nostalgiatik. Segatik, alde batetik, gehu 80ko hamarkadako umeak ginelako. Bai, 80ko hamarkada erdizan jaixo nintzen ni, Severon ordu asko sartutakoa naz, eta bertan ibiltzen ginen, ATV-ko eskiretan gora eta bera, Alsanien bertan kolau, Gaztetxeko estenari izora igo, bertan abestu, ikusten gituen punkisak kaletik, bueno, gure paisajia hori izan umetan. Orduan kontestu hori bizi ginen nola baiz, ez dakit manifak, polizian kargak, kontestu hori umetan gure kontestua hori izan, kalian gingozen egun guztia. Altamirako plazan jolasten, Itxaro ama Balkoira urten arte ez, deitzen. Orduan oso kalekuak ginen eta gure paisajia hori izan, 80ko hamarkadako irudixak badaukot, ez? Ba, igual ja nera bezeroi begira edo lehenengo hasierako gaztaroirrei begira, ba ikusten dut, ba, bueno, edo hausnartu izan dut, eta pentsen dut, geure hasierako gaztaroarek nera bezeruak, ba, eukela amankomunien geixau 80ko hamarkadako nerabiekin gaur egunguekin baino, ez? Segatik, esan dutenagatik, kalian gingo zen egun guztia, lagunekin ebateko kalera bajatu bierzan derrigorrez, dana ikutzekoa zan, dana analogikoa zan, musikia gure bazinun lagun batek grabau bizotzun, kantu bat guztetan bajatun, disko osua entzun bizan, pelikula bat ikusteko bideoklubera bajatu bizan, ez dakit, oso analogikoa zan gure mundua, eta harremantzeko moduak, bai, kalera bajatu bizan, tabernara joan bizan, gentiak inegon. Barakaldok eta Arrasatek komunean badute hori, biak direla herriak eta herriak izan arren oso jite urbanoa izan dutela beti, oso industriala, oso tradizio langilekoa, baina hortik aurrera nik uste dut oso herri desberdinak zirela. Barakaldo hori ezkerraldean dago, Arrasate goienan, Barakaldo beti izan da erdaldunagoa, askoz inmigrante gehiagorekin, eta nazio kontzientzia nik uste dut asoz garatuagoa zegoela Arrasaten Barakaldon baino. Alde horretatik nik uste dut oso herri desberdinak izan direla. Baina orain, denbora pasatuta, nik uste dut badagoela kontua, badagoela ezaugarri bat, behar bada herri biak senidetzen edo harremantzen dituena, eta da bietan egon dela, alde batetik punk tradizio bat, hori herri askotan egon da, herri askotan egon dira taldeak, eta sortu dira fanzineak, eta gaztetxeak, eta sortzeadak inor. Baina Barakaldon beti egon da
egon dira belaunaldi berriak horri jarraipena eman diotenak, eta beti egon da komunitate sensazio bat, tradizio baten partaide izatearen sentimendu hori, eta baita ere harrotasun puntu hori, guk talde batzuk eduki ditugu, eta orain badaude beste talde batzuk, horri segida ematen diotenak. Eta nik Arrasaten gauza bere ikusten dut. Arrasaten ikusten dut hori, ikusten dut egon dela tradizio bat, egon direla talde batzuk, egon dela kultura zehatz bat, baina gero egon direla belaunaldi berriak hori hartu, hori errespetatu, horri omenaldi egin, eta aldi berean hori berriztatu eta horri jarraipena eman diotenak, eta gainera harrotasun puntu horrekin, ez? Alde horretatik nik uste dut badagoela harreman txiki hori bi herri horien artean. Nik 80. hamarkada ez dut bizi izan, baina ez dakidan igual hortik, baina bai ikusten dut bazauela genero inposaketa edo rol horrein kontra itxeko moduko alegin bat egon zen. Osea, ohikoa hau da lehengo taldietan ikustea gizonak makillauta edo hori femeninuak dien erropekin, ez dakit, takoiekin. Holan erropa ez dakit errez eta holakoak, ule luziaz, ez dakit, eta neskak inposatzen jakon feminidade klasiko horretatik urteteko modu bat. Ez dakit, hori, martinzak, krestak, frakak, kamiseta zabalak, eta ez dakit, hor. Orduan, ez dakit, niri guztetan jatpentzetia hor egon zala, ez dakit, askapen moduko bat pertsona batzundako, hor topauza biela hori ez, rol horrein kontra itxeko modu bat, ero. Nik uste dute oso giro, ni matxista ez dakitze esango nauke, baina maskulinua. Ze gehienak gizakumeak ziren, geunden emakume batzuk, baina nik oroimena dauket. Igual, ez dakit zenbat mutil eta bi neska joaten ginela, eta ez dakitze, ez dauko ze, holan gertatu zen, eta jazta, baina bai, ez duen besta olako ez kontzientzia eta ez bidea egitea, sortzen da moruan. Eusen beste kolektibo batzuk bide horri heldu utzoenak eta egin zutela, baina gure tartian, ez. Aquí sí que era, porque aquí hablan mucho de matriarcado, pero me río yo. Aquí sí que era tremendo. Y no con la peña más de nuestra generación, y los punkis y demás. Ahí yo a lo mejor no he notado tanto. Nosotras nos imponíamos mucho también. Éramos muy tajantes. Pero a la vez vivíamos con gente gay y es que vivíamos en ese mundo, ¿no? Tú sabes, luego hablando de la Dipu y demás, con Chomin y con nosotras vivíamos en ese mundo. Y no estamos acostumbradas a que no nos respetaran, aunque no lo hicieran, ¿no? Entonces, también he vivido ahí y he vivido muy a gusto, aunque es verdad que habrá habido gente que la pasa muy mal. En Mondra hay gente que ni siquiera ha salido todavía del armario desde entonces. Naiz eta, hemen Bionan azken, hemen bagerukan lagun armariotik atarata, eta, niri kostatu zitzaidan pila hortik ateratzea, eta nik esako nuke niri musikako ibilbidean izan zen, que me machacó mucho, con el que me machaqué yo mucho, ez dakit nola zen. Eta, nolabait drogekin ere, también se tapaba eso también, ni beti gerora, nolabait. Eta zer zegoen, oso ni ez nuen, todo el mundo era heterosexual, si no se demostraba lo contrario. Esta noche disfrutan el estadio, ellos están allí. ¡Aplausos! ¡Aplausos!
musikalki hori zen niretzako Arrasatek eduki dauen estandarik handixena. Ze hemen musika berbenak zian batez be, basazen Koska, Lisker, talde pila bat, Itoiz be berbena talde batetik urten zen. Gero Kravelin Comic adibidez. Basauen berbenako talde asko, ja rokari ikutuak emute hauenak, ez dakit, de klasen bertsino bat entzun Koskai, eta, osea, ondikan zierrara jartzen usta. Rolling Stonesen, Juppie and Flash, ez dakit, orduen guretako eta batez be, bueno, danondako oso berrixe esan bakarrik Queenein abestiren bat ganeken jauela, ja, gauza berrixa sartu ziren, eta batez be, punka ekarri zauen edozeinek, edozein modutan eta aurpegi handixakin, batez be, botatzeko barruen sakana. 83ko urtarrilean, kontzertu bat egon zen Barakaldoko San Bizente auzoan, jaiak ziren, San Bizenteko jaietan, ni oso umemoko bat nintzen, eta izan zen nire lehenengo punk kontzertua. Egon ziren jotzen Zikatriz, Bulpes eta Laubi. Ni baina otzut oso gaztea nintzen, han egon nintzen lehenengo lerroan esiari oratuta eta horrela begira. Eta goratzen ez nire aldamenean paratu zirela punki altu batzuk, ni beti zen naiz oso txikia, baina garai hartan oso gaztea nintzen eta are txikiagoa. Eta orduan niri ez dakiz zergatik, baina superaltuak iruditzen zitzaizkidan, eta aldamenean eta bat halako itxura mehatxagarri batzuekin, ez? Eta Laubiren kontzertu amaitu zenean, punki horiek esia salto egin, igo ziren eszenatokira, mikrofona hartu eta esan zuten, bueno, somos Rip de Mondragón y vamos a tocar unas canciones. Eta 10 minutuan los pavos abesti, jo zituzten, eta denok geratu ginen plantxauta. Jul eta honek, hasi ziren ikasten berbenatik, esan bida, niretzako, aipatu behar da derrigorrez, Jose Marcos Moreno, horrek zabaldu zauen bidea, hori ez dakit inope, ze balitxo da dukon. Hasi ziren akeira faten, hor kanpatzarreko bideen lokal batera, eta hortik sortu ziren, bertsinoak egiten zaudien, oin Ripek ez dagoen beti GBH edo Abraxu Wells edo horren antzekoak. Osea, lehen, hasi zirenien, Marcosekin, ni horatzen az, etxe azpiti pasetan ziren akeiruntz eta status quo eta entzute hauen. Baina, bueno, gure hot esan, horrek zabaldu hauen bidea, eta batez be, bere pintura dendako lokalian, hor bauen eskinan, sakan olako lokal bat, atonduta ensaiatzeko. Eta ni goratzen az, 11 urte, 12ekin, geratzen nintzen atzien, entzuten aber, hor hasi ziren. Eta Jose Marcos Moreno nik uste, hori, zabaldu zauela roka, Arrasateko gazte oso inkieto, ez da inola esaten da. Horre ziren Jul, Txerra, Portu. Pues mira, eso se les ocurrió a los Bolinaga. Ellos estaban en RIP, estaban muy bien, pero esos son dos máquinas de la música. Y bueno, pues les apetecía hacer algo, se ponía mucho ska aquí también, y cuando no era punk era ska y un poquito... Entonces, bueno, pues hacer algo en ese sentido y un poquito... Y nos comentaron, me acuerdo, le decía ahora a Edurne ahí, con esa mesa en la mitad, y estábamos Chomin y yo, y oye, ¿qué os parece? Y hacemos un... Y así surgió, porque ellos querían hacer algo paralelo a lo que ya estaban haciendo, que estaban muy contentos en RIP, pero querían... Y eso nos vino de maravilla, porque entonces íbamos, si tenían ellos un bolo, la Dipu también. A ber, laguna ziren, eta egiz esan da, ensaioetara joaten nintzen eurakin, eta hauen beste neska bat euen abesten, baina justo festival bat izan hemen Monterronen, eta bestia esan etorri, Madrilen euen, eta orduan, venga, zuk abestu. Eta, neo, bale, bai, jazta, eta, gaur pentsetan dut, eta zelan ningo nauken niok hori ez, baina, bai. Eta Monterronen izen zen, lehengoko festivala, Kriston festivala, jente pila batena. Eta, eta gero nire oroimena zen, ez dakit, 3-4 festiero lan izango ziela, baina gero oin harakatzen hasi garen nien 11 festival, eta Y fue un poco efímero, pero muy bonito. Fue un divertimento para nosotras también. Yo nunca había pensado dedicarme a la música, y ni después tampoco, pero me lo pasé de miedo.
Fue estupendo, la verdad. Claro, tuvimos ocasiones que no habríamos tenido, de haber montado un grupo nosotras, con Chomi, no todos, no habríamos llegado a tanto, pero claro, si donde iba RIP, iba la Dipu, tuvimos cada festivalazo más bonito. Eta zestoakoa da bat olan oso bitxigarrixez, izen zen tabernatxo baten, oso txikina, eta bueno, oso berezia zan festatxo bat buruen, ez? Porque era impresionante estar en Monterrón y hacía una noche estupenda y estaba lleno y fue muy emocionante. Y otro por justo lo contrario, en Sestoa, en un pub pequeñito que se llamaba Caixo, que era como este bar. Y era justo lo contrario y fue precioso y nos hicimos amiguísimas de todos los del pueblo, que estaban todos allá, y todos como cabras, y 4 de Azpeitia que todavía estaban más zumbados. Y esos dos, por ejemplo, porque luego de los demás, pues bueno, siempre bien, ¿no? Porque además subíamos prontito al escenario. Si los festis entonces eran de mogollón de grupos, ¿os acordáis? No eran de... Y nosotros, como éramos los más malos, subíamos de los primeros y luego ya disfrutábamos de todo lo demás. O sea, que no teníamos que estar nunca preocupadas. Y nos lo pasábamos muy bien. Nosotros en ese pequeño mundo estábamos muy protegidas también, ¿eh? Por todo. Y eso, sí, bueno. De hecho, una vez en Lekeitio se subió un tipo en pelotas al escenario, pero encima era para echarle los tejos a Chomi, no a nosotras. Y dijeron, bueno, ya está bien. O sea, te digo que era así la cosa. Justo hor momentuan izan zen el boom, osea, nik uste dut hor, eski normal hartuko zabiela, kanta, osea, ez dakit. Gaur egun jarrolak oso ondo zehaztuta daz. Osea, ez dakit, hor justo izan zen una explosión, osea, ez dakit, diktadura batetik, osea, horren danan kontra gure esan fan. Orduan, natural hau nik uste dut urteten ziela horre gauza. Gauzak ja normal ero ondo egongo bazien, ointxe bertan izango ginela kapazak esateko 10 talde gizonezkoenak ez dienak. Gare kapazak esateko, ez. Osea, hor ikusten da. Hemengo lokaletan. Gare, 29 talde bakarlari eta DJ, 29 guztira, eta gizonezkoak ez garenok, gare, gu, Perlata, eta beste bi bakarlari. Jendartia doi aldatzen ez dakize, eta berez mugimendu bat, izen bidana, kritika soziala itzen dagoena, ez dakit, eskubidien alde borrokatu bida, oza, nietako punka hori da, borroka sozial bat. Oza, benetan, eta holako testu inguru baten ondikon gaz hain atzeratuta. Ez que mute usta holako rabia berezi bat. Berez iraultzailea edo transgresoria izen bidan gauza baten jarraitzea ondiko nonan, pues ez dauko ingo zentzurik. Musikalki be, basauela hemen aukera bat, gaur egun ez dagoena. Dala gaztetxik esazen, baina basazen dantzalekua, diskoteka, adibidez, Txibisto. Jode, Txibistora etorri ziren lehenoko Angelic Upstairs edo Toy Dolls, edo ez dakit, Immaculate Fools, talde estrangeruak eta bertokoa be, haundixenak hortik pasetan ziren. Hemen basauen Otamendi, diskoteka, Orbe Rip eta, bueno, eske, zenba kontu. Gero Alexander edo zela da, Ostarku, gero izen zana, eta horleku horretan be musika esan gaur entzuten da moduan, osea, rock and roll entzuten zan. Osea, bai entzuten zala funky edo disco musika, baina bapatian sartzen zauen Laguru, Eskoriatzan adibidez Laguru, elkartzen ziren eta, bueno, ni suertiukin hauen oso gazte nintzen, baina sartzen nintzen. Kanperak eta takoiakin ibiltzen nintzen. Bueno, hor adibidez ripekuak egoten ziren eta Motorhead edo GBH edo, eta hori, 81 entzutia, 81, flipantia zan. Javi Mondragon, Partos, erezin lan haitxe hauen, eta horrez aparte, musika promotoria esan, kontzertuak montatzen zituen, batez behemen kirolde gixan, talde pila bat etortzen zian, talde onak, osea, haundixak, Espainian haundixenak, Leñoko, Kutxarada,
eta kanpokuak, ez dakit, Sleepy La Aviv, Cargo de Nuit, hori la hostia zuan. Sortu zauen Arrasaten be kultura bat, eta gehitzen badio eresi denda, eresi disko denda. Orduen, diskuak erosten ginen, vinilua bakitzu ez da, bueno, holako, zauen, ez denda bat, Arrasaten, 3 denda egon dira. Iguratzen Revolution Rock, hau Malañako Agusek zabaldu hauena, edo Lennon, zauen Zarugalde Munarri inguruen beste bat. Harrigarri xemuten dau, baina jentie sartzen zan dendara, begiratzen zuen diskuak entzuten zituen dendan, erosten zituen, eta gero grabau piratea hoitzen zauen, eta banatu lagune. Eta ni pentsetan dut, hori base bat izen zala, roka eta punka, ez da zabaltzeko edo. Gu nerabiak itzenien ez ziren, hainbeste urte pasau talde honeik martxan ibilizienetik, ez? Ondiokan euran oi hartzuna esan nahiko gertuko esala. Eta bueno, bai, konsumiru gaur musikia, zauen dana, eta gehiago. 80. hamarkadako rock radikal basko itxu izan dotzien movida hortako talde guztiak trago ditugu beta bestian atzetik. Musikalki, Ripek utzitako adibidez Asixia edo, bueno, ez da zenbat banda, zenbat talde urten dien, zenbat aktitude, zenbat hori, bueno, aldatzen junda, baina basia hori izan da. Rip barik esan egongo beste guzti horri. Hori alde batetik, eta jarraitzen dagoela, behitu esango zu, nire semia oin, nire lespola hartzen dago, eta egurre muteutza be bai. Hasiera, Patxi Montero, gero, abeslari, konposatzaile nagusiena, gitarristia. Patxi Montero basakan talde ideia bat egiteko bere kuadriako lagun batzukin. Eta artean, lehen esan dako Jose Uribe-Salgokin, abeslari moduan izango zana. Ez dakit nola, pentsatu zuten talde bat egitea, izena eta dana jarri zuten, Mokordo, izan behar zen taldea. Eta, bueno, bide horretan, behar zuten beste gitarrista bat, bajista bat, eta, bueno, bateria bat. Bateria, anaia sartu zauen berak, burutik terminaute atxabaltako talde batetik ata hauen, bueno, ata, edo. Eta gero, gitarristia behar zauela, eta nirekin elkartu zen, nire anaiak esan ziolako, nire anaia gitarra bat dauk, elektriko bat. Ni badanakan Telecaster bat, eta hori nahikua zen ja, talde bat egiteko, edo talde baten jotzeko. Ni putadipez nagan, edo oso ideia gutxi. Baina, bueno, hori, gitarra bat dauko, berakin jarri binaz kontatu, jarri zen Bionan, goratzen dut egun hori, baina, vamos, atzo izango baliz bezala. Eta esan zidan, gitarra bat, etorri etxera eta abesti batzu dauzka. Eta hori, bere etxian hasi ginen bisok elkartzen eta joten. Gero sartu zen Piraña zergatik, Piraña asko sakarrak taldiako kuadriaku eda, eta, bueno, nire koinatu eda. Eta ikusten nion, gitarra espainola oso ondo jotzen zula, eta, bueno, bajo moduan espainola jotzen zuen, zube taldera. Punto. Hor hasi izan dana. Izenarena. Mokordo, hasi biginen zuzenia jotzen, eta Mokordo, que si, no. Gainera, punk garai gogorrenak pasauta edo, bueno, ja, moteltzen ari zian, eta Mokordo izena pentsatakako, hori, barre batzuk botateko bai, baina esan oso zerixua, eta gure abestizak egiz esan da, ni gola ikusten nagoen oso zerixuak ziren, eta patxin letrak beti pentsau dut euskerazko letrarik onenetarikoak izen diela, hasi de txulo, lo digo, hola pentsetan du. Gure harremanak danak gaztelania ziren, eta egia esan kuadrillan oso gutxi, eta ja txikitatik galdu genuen, eskolan zegoen aukera, gu behintzat ez genuen aukera ikasteko, ikastolak horian ez ziren sortu, eta, bueno, azten zara bide bat horrekin gazteleraz, amari esaten diote ez egiteko euskera zumeik ez de paletos, ez dakiz zer, eta lagunekin eta hori, eta taldean oso gutxi. Beste gauza da, denborarekin joaten gara,
Naiz eta harremanak euskeraz ez, bai geneukan pixka kontzientzia, ez dakit nola bait, ez genuen gorroto euskera, para nada, vamos. Gero horripekin ja, esaten genuen, ostia, zerbait euskeraz egin behar da. Eta geroago, bueno, pare bat abesti, bai bersioa, uireko bat eta guk gure letra euskeraz eta lepoan hartu. Hori izan zen ripeko euskarazko bi abesti bakarrak. Baina bai, oso gutxia izan zen, asignatura pendiente hori izan zen. Bueno, oso erdelduna zen. Gu gure artien, lagunen artien, dana erderaz eitzen gauen. Egize da, etxien euskeraz, ni etxien bentzet euskeraz itzen zen, eta nik manteniru dut euskerie, etxien amak gogorritzen zauelako, baina gero kalien eta eskola dana erdera zen, gazteleraz, eta harreman sozialak dana ziren gazteleraz, oso gutxi egiten zen euskera. Eta gero etorri zen aldaketa. Kontzientzia be bai, baina gero oso zaila zen be aldatzea. Egiza da, harreman bat hizkuntza baten hasten zarenien, hori aldatzea oso zaila da. Nire euskalduntasuna eta rock and roll giroa, aparteko bi mundu erabat desberdinak ziren. Barakaldon oso goiz hasi ziren taldeak jotzen eta maketak grabatzen eta diskoak grabatzen, eta euskarazko lehenengo abestia iritsi zen Audientzia Nazional taldearen maketan 89an. Eta disko batean lehenengo euskarazko abestia 91an izan zen, Distorsionen bigarren diskoan, eta zorionez gauzak aldatu dira, baina oraindik ere zoritxarrez Barakaldoko taldeek grabatutako abesti guztiak bilduko bagenitu, nik uste dut CD bakar batean kabituko liratekeela danak. Lehenengo 3 diskutan esango nike abesti bat edo. Baina hori da gehiago entzun nulako gaztetan musika ia dana gazteleraz. Eta inglesez, baina nola inglesanekin gazteleraz. Bai, eske garai hartan euskeraz entzuten dian talde bakarra, eta bakarra izango noan ertzainak. Orduan, eta ertzainaken letra asko gaina dituk gazteleratik erdera itzulitako ateata karra legalde eta holako gentuza askok. Eta orduan, zentzu asko ere etzeukien asko, guaindik ertzainaken letra asko irakurtzen juzu, eta hostias, ulertzeko nahiko zaiek. Eta gero Itoitz eta berdin, Itoitz, eta Juan Carlos Pérezen euskeraz idazteko era, nahiko euskaldun berri batena edo da. Eta orduan, referentzi falta horregatik, 80ko hamarkadan beste fanzine bat egiten genuen, Última Generación, gainera Ripen abesti batetik hartuta izena, eta zenbaki bakarra atera genuen, eta akordatzen naz, 85an uste dut atera genuela, eta fanzine horretan egiten genuen Death Kennedys taldeari buruzko euskarazko artikulu bat. Eta nik gogoan dut, Barakaldoko tabernetan egotea, eta punkiei fanzineak saltzen ibiltzea, eta punki asko fanzinea erosi joan, eta 5 minutu geroago etorri, eta aizu, bueltatu dirua, eta atori fanzinea, ez du fanzinea nahi, nik Death Kennedysen artikula irakurri nahi nuen, eta euskaraz dago, eta sentitzen du, baina ez dut nahi. Horrelako zen giroa. Hombre, 185 baten euskaraz ez zuelako ekiko ideek, eta Gasteiz baten 80garren hamarkadan euskaraz ez zuen jakingo inork. Eta azkenen emigrazio askoko garaia izango zen, orduan Espainiatik jende asko etorri eta hola, eta hoien seme-alabak izan zian nik uste rock radikal basko edo delakoi sortu zutenak, orduan. Eta, igual Arrasaten, eta gero, orain entortzen zaigu gure Artzaina portatu, gure aldean portatu nola mehan zuen ibilbide hori gaztelaniaz egitetik, euskaraz egitera, ez? Eta gero hemen hori, SS77 Los Pichones euskaraz egiten zuten. Osea, ez hauen inguruan, euskera utzien egiten hauen talderik. Basatzen erreferente batzuk, betikoa, Sarama, Ertzainak, Itoiz, Jotakie, baina euskeraz utzian ez hauen talderik, eta Arrasaten arata gutxia. Osea, erakusketan ikusten baduzue, talde gehienak, dana erderaz, edo abesti batzu sartuta euskeraz, bihotzarrek adibidez, Ipaiok Ormara, bestiek eriotzakua be badauki gaztea gara, baina utzez, osea, utzien, gu izan ginen lehelenak inguruan. Eta horrez aparte, letrak patxik, bidazteko modu oso serixo bat, oso euskera honian, zainutakuan,
Eta batez be, letrak ikuspegi kritiko batetik gero zetozien, ez ziren hain zuzenak esatiarren, ez dakit. Beste talde batzukin alderatuta, reflexiorako, ez dakit, igual da, ez dakit, oso pretensiotu, ez dakit. Baina nire izan hori, eta gainera badaka referentzi batzuk, gero nire euskarako maisua adibidez Andoainekua oso idazlia zan, eta berak esaten zidan, ostia, baina norek egin du letra hauek. Ze ertzainak eta itoiz eta sarama edo kenduta, itoiz eta ertzaina. Batez be, horrek letrak zainketa hauien, Josu Zabala hor dau, gero Itxaro Gorda eta beste autore batzuk. Baina hemen inguruan olako letra, euskarazko letra batzuk orduen idaztia, niretako harrigarritxe esan, eta ondikan nola pentsetan. Horregaitxin ipentsetan, bai ginela apur bat, ez da, nobedadie, bintze bai. Guk taldea sortu ginen, eta neuk nahiko natural urten jakula euskeraz letrak itxe hori. Zeratik, banaiz eta euneko entzuten duten musikian, euneko 98 inglesez edo gazteleraz izan, gertuko nazien referentiak euskeraz itxea bion ordurako, arrasaten ez dakit, hau kamalau amabaztu dut zeukenien, Iskanbila, Deskontrol, Enboskada, Brutal Melody, Ekon, Etxaiak, Zutagar, ez dakit, oitzuta gengo zen gau musiki euskaraz entzuten, eta niretako naturalena hori izan, euskaraz abestia. Sortu gituen kantu pare bat inglesez, segiruan konturatu egiten ezetz, ez ginen hizkuntzia kontroletan eta tunait eta olrait esateko, beto euskaraz abestia eta gauza ez dakit importantiak, baina behintzat horretik urtetan jakun gauzak naturala gauzateko modua euskaria esan, ez? Hasieran, kostetan jakun pila bat euskaraz itxia letrak. Urtetan jakun dana inglesez o espainolez, azkenean gure referentiak beti horreik izen dielako. Eta hori, itxen gauen igual letra bat eta kantetan gauen, eta ostia, pentsetan ez dakit, sauko ninjarro hori ero pentsetan gauen. Claro, gero, eta kosta bin jakun, baina egon ginen hor, eta da oitzia, belarrira oitzia, eta gero esatu oso, zelan ez dauke ninjarro, ez dakit, gure hizkuntza da. Eta bai, gero lehenengo zedien gauen dan euskeraz, baina hor bai izen zen apur bat erabaki politiko bat. Hombre, orduen dana, ni pentsau dana politikoa dela gainera. Eta, por supuesto, eta guk ni behintzat eta Patxi be, ez ginen ikusten gure burua erderaz abesten, nahiz eta erderazko musikasko entzun, edo inglesez, baina beti euskera zen jo. Arata gehiago, guk egin jo bertzinuak, adibidez, ez Little Fingersen 2 bertzinu egin ginen, Nobodies Hero, euskeratu ginen, eta gero kortatu egin zuen famatua, no hay algo que queda mal, guk euskera geneukan, eta horre letra B, traduzio niretza die, zoragarritza. Ni pentsatu tenplu moduen inoiz ez duela ikusi. Gure, gaztetxia okupatu aurretik, gureako gaztetxia adibidez, nora joango zea, gu juten ginen Bionara, iluntzera bebai, baina Bionan, ez da, basauen gazteendako olako errespetu bat, ez da, oasi bat, zan. Ze kamareruak be, nahiko gaztia ziren, gu baino igual apur bat nausixauak, baina, ez dakit, errespetuakin, tratatzen gintuen. Biona guretako zen etxia. Bertan pasetan ginen, etxia maio denpora gehiago, garai baten. Eta ez dakit, Santo Palekua, egon alzinen zeure kuadrilakoakin, baina egon alzinen beste edozein egin.
lehen esan dutena, gauken mobilek, joaten ginen zein ordutan ara, eta bertan egunekin geratzen zinen. Zeu baino nausixauak, zeu baino gaztiauak, Santagadatik etorten zinak domekatan, zenbat konversazioak, Carmelokin, Antoniokin konversazioak baino kantuak eta, baina, bueno, Carmelokin, Pepekin, zenbat konversazio, ez? Bionan eta bertako langileekin bai harreman bat oso sanua, ez dakit zelan esan. Hombre, izan da leku bat, más que taberna, el confesionario, zen danak, alde batetik zen dana. Elkartzegune eta, bueno, jaigune, gure etxe bezala zen, genukan nahiko harreman ona, eta hemen hiltzen genuen, como por casa, gure eskina honetan. Zenbatetan, erratza pasetan, garbiketan, zerrautza botatzen, musika ipintzen, ero kamara betetzen, ez? Yo del Biona, además, tengo la suerte de conocer los dos lados y he sido tan feliz a uno como al otro, ¿sabes? Y eran unos años, cuando yo trabajaba aquí, es que éramos muy jóvenes. Estábamos descubriéndolo todo, era nuestra primera vez que nos íbamos a vivir fuera de casa, de los padres, era todo. Y el Biona era tan enriquecedor a la vez, ostras, era nuevísimo. En Mondra la gente con cresta y de repente aquí tomándolo todo y nosotras gestionando, como se dice ahora, todo eso, que no lo gestionábamos, solamente nos pasaba eso, ¿no? Gero egixe da, alkohola eta oso gazte hasi ginela, gaur egun ez da nola dauen asuntu gaztiendako, baina gu errez gaukauen gorri batzuk eratie eta gero musikia. Bionan jartzen zen musikia, zan gu gure gauena. Ara eta geixau, zenba bider egonaz musika jartzen, Andoni, entra. Kriston foioia, jente asko, eta sartzen ginen nita, nire sozia, sartzen ginen barrura, kalimotxo pare bateaz, eta vinilua jartzen, eta ikusten zinun nola publikua, ez, gentia, reazionatzen zauen segun segartzen zinun. Eta zan la hostia, poguak, gentie lurrera, bestia, baina hori, posik, ez dakit, postasun handixe zauen martxa gura asko, harrigarrixe zan, zenba jente sartzen zan Bionan, ordu batzutan. Siempre ha sido un núcleo donde se han gestado muchas cosas, no solo musicales, porque, fíjate, los murales de Copito, todo ese tipo de cosas, ¿no? Y artistas como Kepa, aquí se ha gestado muchas cosas. Adibidez, Leopoldo María Panero, ez? Espainiak eman dauen poetarik onenetariko azkeneko 100 urtetan fijo. Eta han egotia, eskina baten. Porrotxo bat pipi erreten, eta sagrakin diskutitzen sobre lo bueno, lo malo, ez dakit, flipanti esan, orduen ez gintzen konturatzen. Ni badaka lagun batzuk oso kultua dienak, eta como que entraba Panero, hori han gertatzen zen. Eta batez begero, lehen esan duena, revoluzioa, ez dakit, revoluzioa itxeko lekua proposa zen. Vamos a liarla aquí, enbio hau okupau bio, bestie, eta musikalki esango txut. Han elkartzen ginen, eta han egoten ziren Jul, Txarra, bestie, gero gu, gero zue, gero neber, gero... Eta, bueno, Bionan bejoin jo, eta kortatu ikustia Bionan famatuen, kriston arrakasta zaukien, eta Bionan etorri eta jo, erozikatri. Que tocan los zika dentro de una hora, ¿cómo? Hori zan, la hostia. Hasikitzen nien antolatzen ez donkamaitu historia, eta konfirmau zanien Bionako akzeso okiko ginula, postu ginen pila bat. Lehen esan duten ez da nostalgikoa, baina uste dut egon zela nostalgia atake bat auki ginula, eta postu ginen pila bat. Gero, heldu ziren egunak antolakuntza historizan aurrera babiesenak, eta ez gekixen zein Bionakin. Orduan nik bertigo apurtxoa baneuken, zabaldio Biona, baina zertarako... Lekuak beti gordetzen dute memoria bat, ez? Eta gu gorde egiten dugu memoria hori lekuekin, eta orduan, lotura hori, askotan oso importantia da. Eta, gero joan ginen bertara, ikusi nagonien zela hauen, eta ez dakit, piztu jaten apurtxo bat berriz gogua hor zehoz itxeko, eta gero ikusotenen gentian harreria zin izan dan, eta gentian reakzioak barrura sartzerakoan, Ostia, urte asko pasau direla, urte asko mordue, baina, ostia, morreina apurtxo bat. Sartzen momentuan hori zahartuten hauela, da bai, dala garbi,
pasau dugu hemen momentu oso onak, zoragarriziek, ja 3 urte itxita dauela. Ez daki barruan pena eta postasuna. Pena ikustia ez dela berriro bueltauko eta postasuna bertan egotea. Iluntasuna handi bat, eta zirrara be bai. Oda, batez be, gero gozotasuna handi bat be bai, hemen sartu garenean sartu gareko harrian, izen ginenok. Hau gure leku kutxune zan eta poza, baina keie falta zan. Keie falta hemen, gero erropiek useine hartu eta etxera ama azarre eta... Guk lehenengo txikituak 25 pesetatan hemen ingau. Jente asko barran eta hori dana, eta ez eskatzeko hor irten kanpora, hartu botelak zabaldu eta horretan. Hemen kontzertu asko ikusita, berdan jota bebai, eta ez dakit gazte-gaztetatik, mamai 13 urte 14 urtekin, etortzik ginen kafi hartzen, mostua, ez dakit, hemen gazte-gazteak ginen eskola joan horretik eta urte asko bertan pasautat. Ordu asko, ezin baino gehiago. Hemen eskinan, betik egote ginen. Akortanaz, hor banko bat egoela eta hor bat ezala, izena ez da akortan, baina hola, gizen bat, eta Antonio eta Eusko Gugariek eta besten da biltxezan. Da, hor, Pepe hotezan, genti Chester Zierruek eskatu eta bere poemak idazten, horrekin akortanaz. Gero beste uleluzi duen bat bai, eta hemen txegote egiten danak. Gazte, zahar, ume... Kabarero eta kabarerak oso jatorrak, eta jenti etortzen gauen ona, aparte de bera tratu oso ona zaukin jente danakin, gero zan, betzaben futboline, partxiza kampeonatue, da gero zelan ez, zagra permanetan zauez mejilloiek eta tortilla patata bezonak, da gero giro oso politxe. Nik uste dut hemen danondako leku egoela eta itxura keixabako lekua zala esango nuke. Eta danondako etxe bat. Nik ala akordetan da. Independientemente de quién estuviera en la barra en ese momento, en el Biona primero nunca vas a estar sola, ¿no? Tú bajas sola de casa, no encuentras a nadie, y en el Biona, yo creo que le pasaba a todo el mundo, tenías con quién charlar, quien estuviera aquí. Y luego eso, cuántas generaciones nuevas, lo que te decía, ¿no? Hace poco hablando con una persona, decía, yo me bajaba de casa, comía y me iba corriendo, pero con 13 años o así, antes de ir a Sambi, a comerme un frito. Comía poco para hacer un hueco y esas cositas pequeñas, ¿no? Mi primer porro allí sentada detrás, donde estaba antes del futbolín, que habrás conocido tú, había unos sillones. Todas esas cosas, ¿no? Aquí se ha iniciado muchísima gente. A su primera gaupa, muchas cosas. A ber, 80ko hamarkadan, izen zen, purtsu bat lehenago hasi ziren, askatasun guztien moruen sartu ziren bai drogak, ez? Aurretik zerreu zen droga legalak, alkola, pilula pila bat, eta... Baina, guri tokan jakun, droga horreikin elkar bizitzea, eta, horretan nik azpimarratuko nauke alde batetik bi gauza, ez? Batetik informazio eza, ez? Gizartean ez genekien eta ezauen informaziorik horrek drogon ondorioak eta ze kalte epe motzean eta luzean ekarriko dituzketen. Eta beste alde batetik mundu izkutua, ez? Baina ez bakarrik izkutatu egiten zalako droga hori baizik eta interesa egoelako hori izkutuen mantentzeko. Hor badaz teoria desberdinak, baina bai egisa da nolabai droga horrek bazaukiela beste helburu bat, eta zan gizarte bat eta zegoena bor eta askatasun gogo ondixakin hori nolabai gelditzea. Eta hori ez azaltzia benetan zer gertatzen zen, beste helburutuko bat zen, eta droga izkutuan gelditzen ziren. Droga gara hartan eguneroko kontu bat zen, nik uste dut denoi eragiten zigun, eta giroan zegoen, eta leku guztietan zegoen, eta alde horretatik ez dut uste, Barakaldo eta beste herri batzuk desberdinak izango zirenik. Zoritxarrez, horrek ekarri zuen gure lagun asko lurpean amaitzea, edo psikiatrikoan amaitzea, edo kartzelan amaitzea, baina hori nik uste dute herri askotan gertatu zela. Yo no tengo un concepto de moralina, ¿no?, con ese tema, porque he vivido
desde este lado de la barra, desde ese lado y de todos, sé, porque lo veo ahora y ya lo veía entonces, el daño que hizo sobre todo el caballo en ese momento, el daño porque se lleva un mogollón de gente importante y creativa y maravillosa por delante, sus vidas, su... Pero bueno, estaba ahí, ¿no? Y te ponías y unos tiritos para esto y para... Pero bueno, la diferencia a lo mejor con lo de ahora es que cada uno era de su droga. Ahora la gente es más politoxicómana en general. Y entonces cada yonki era de su cosa, ¿no? Pero era el pan nuestro de cada día, sí. Desgraciadamente, por las consecuencias que tuvo, ¿eh? Bueno, que sigue teniendo. Y porque eso, para mí es muy doloroso la cantidad de gente que se ha llevado por delante. Independientemente ya de eso, de que si es bueno para el ocio, las drogas y pasártelo bien y todo eso, ¿no? Pero fue tan nefasto y fue eso como parte de algo tan que vino a aplastar cualquier tipo de insurgencia. Yo lo veo así, lo veía entonces un poquito y lo veo en la distancia ahora, ¿no? Herripeko lehenengo garaia behintzat, beti hor zeuden drogak. Azunta, nik bizi genuen pare bat, igual, alde batetik bizi genuen divertimentua eta hori bai, eta ondo pasa drogekin, horrela da, eta gehiago lotuta jaia, baina egia da azken urtetan eta kaballoarekin bai hori nahiko aldatu zen, eta ez dakit nola zan, triskantza heroinarekin, eta gero iesarekin eta tal, ez? Entonces orduan, badago alde ona esan nahi dut, bizi genuen como una luna de miel, por decirlo, bai, eukin nuen, eta bai, divertitu, oso ondo, baina gero heldu zen beste gauza bat, ez? Eta nik esango nuko, Ripeko euki genuen rollo txarragoak, azken urten da beti drogekin relazionatuan ziren. Hori izan zen gure arteko liskar, hor sortzen da, engantzatuta zaudenean, hor beste atzetik egintzen du beste gauza bat, sustantzia bat egintzen du, eta zaila zen hori. Baina, bueno, esan du dana, ez? Nik ez naiz damutzen, hor bizi genuen hori, gerorako oso ondo etorri zait esperientzia hori bizitzea, niretzat gero pisu batean sartu nintzen, presoekin, ikusten nuen zer gertatzen zen, laguntza, bai, emateko laguntza eta hori, bai, ondo. Ez naiz laguntzen, baina bai, drogekin harreman berezia, bai. Mundu guztiak denetarik hartzen zuen, hori argi dago, baina, klaro, guk oso argi geneukan, heroina zer zan, eta heroinaren eragin kaltegarria, eta hori oso argi geneukan, baina nik uste dut hori, batzuetan igual intransigentegiak izan ginela. Guretzat lagun bat txutatzen hasten zanean, automatikoki pertsona hori pertsona horren gaina gurutzea jartzen genuen, eta guretzat pertsona hori eskenien tabernetara sartzen uzten, eta esaten ginen kanporatzeko, eta ez dakiz zer. Eta nik batzuetan pensatzen dut gara hartan igual malguago jokatu behar genuela, eta igual ez dakit horrekin gauza batzuk aldatuko ziren ala ez, behar bada ez. Baina nik sensazio hori daukat, apur bat hipokritak ere baginela, denok sartzen genuen denetarik, baina jonkiekin eta batez ere heroina txutatzen hasten zirenekin nik uste dut nahiko estuegi jokatu genuela askotan, ez dakit. Sí, porque nosotras, a lo mejor por eso los 80 que son una década larga y empezamos muy jovencitas, pero en la mitad, ¿no? Y desde aquí, y nosotras ya éramos muy militantes también de nuestra propia filosofía, ¿no? Y yo he sido siempre muy analítica con esas cosas. Lo veía de fuera, nunca me metí caballo, por ejemplo, porque me daba miedo ver a tantísima gente estupenda tirar la casa por la ventana. Y yo pensaba, pues tiene que ser buenísimo, o sea que yo solo lo puedo tocar porque si no me voy a ir de cabeza. Y es verdad, y lo veías y eso ha pasado. Y veías luego otro punto en el Goibar, y veías que en otras partes del Estado no funcionaba igual. Y de repente el referente de Estados Unidos y de otras, y vas entrando en él, dices, no es la teoría de la conspiración, esto pasa por algo, ¿no? Y ya para entonces ya nos sonaba Galindo y mucha gente. 80. hamaika da, iesaren eraginez, vamos. Iesak
badakiguk jeringilez bitartez transmititzen zen, eta, klaro, horregatik oso horreza transmititzen zen jeringilaren konpartitzearen, eta, bueno, erakusketan esaten dugu genuena, ez zegoen aukerarik erosteko jeringilak edozein farmaziatan, naiz eta hori jakinda, orduan, klaro, Eta gero, ez donk amaituko lana egiterakoan konturatu gare, drogan panela egiteko lortzeko informazioa jo behar izan gau 80, 91, 92 urtera. Eta horra agertzen ziren lehengoko informazioak, gaixotasunak, drogomenpekotasun programak, eta azaleratzen hasi zen drogan historia, ez? Baina aurretik 80an oso informazio gutxi alde guztietan aurkitu dugu, oso gutxi. Bueno, hor erakusketan jartzen dugu, nola porru udaltzangoko nausiak egin zuten jarraipenak kotxei eta itxaurrondotik zetorren kamelloak, osea, ez nuke esango igual dena jakinda, baina noski, erabili zuen horretarako, ni hori arga, beti erabili da, gizarte osoan. Edo nola ere ez dakit, nik uste dut gauzak ez dira inoiz zuriak edo beltzak. Nik uste dut Euskal Herrian heroina poliziak sartu zuen, esatea behar bada larregi esatea dela, baina nik uste dut begien bistakoa dela heroinaren edatzea estatuari ondo etortzen zitzaiola eta funtzionala zitzaiola estatuari. Heroinaren edatzea bulego ilun batean hartutako erabaki baten ondorioa izan zen, nik egia esateko ez dut uste, edo behar bada bai, baina hori ez dugu inoiz jakingo, baina argi dagoena da, narkotrafikanteen sareen eta indar polizialen arteko harremana bazegoela, hori frogatuta dago, hori egia objektibo bat da, eta bestaldetik hori estatuari ondo etortzen zitzaiola eta horrek bat egiten zuela estatuaren asmoekin, hori ere nik uste dut nahiko begien bistakoa dela. Hortik aurrera, bakoitzak norberak atera ditzela bere ondorioak. Bueno, testu inguru arrasate izen da, drogak ilegalak eta ilegalak eskura gondie beti, eta gazterixian horren erabilera ludiko egin, bai? Ondo pasetako erabilidie drogak, eta, esango neuke jente erabilidie eta erabiltzen die. Eta, esango neuke jente gehixenak ondo pasetako erabiltzen dituela, eta bere helburu hori lortu dauela, inungo, bestelako ondorio barik, ez? Ikusten dutena da, gutxiengo batek jasan izan dituela ondorioak, izan ekonomikoak, izan osasun mentalai dagokizunak, eta pentsetan dut, movida horreik pasau izan dienien, sortzen dalalako tabu bat, emuten da gaixa, ez dakit tapa, baina marroia jaten dugu gurasuek, marroia jaten dugu familisek, bapatian pertsona gazte hori desagertu itzen da kaletik, inorrez da berdaz oroitzen ez, eta uste dut hor kriston dramak edo zuela, eta diskursua ez da drogak onak edo txarrak dien, drogak hor dauz eta gaztiek erabiliko dituzte. Ikusi dago euran gurasoak poteuan. Argi dau drogak kriston presentzia daukola, bai hemen, Arrasaten, bai estenan, orokorrian hartuta. Eta nik sekula ez dut inbiar drogan apologiarik, sekula ez duztazu entzungo. Esaten kantuetan, ez dakit nun droga konsumirutian. Ez dakit nik oso gertutik bizi zen dut, nire naia Santagean dau, eta hor geratu bida. Orduen, ez dakit, ez dut uste... Nik uste dela, osnartzeko oso potolo bat. Ze Arrasaten eta ondikon be gaztiengan ikusten da, ez dakit. Eta ez da brometako kontua. Danok daukagu gertu pertsonak, ez? Jasan dagoena drogan ondorio negatiboak. Eta azten banaz pentsetan banan zautzen ditugun pertsona horietan, zango neuke 185, egunean isa, marroia jandabiela gurasuek, marroia jandabiela
familiak eta ez dugu horren inguruko ez dakit, hausnarketa kolektibo bat itxen edo... Eta, bueno, korretan hasi nien pertsona horrena bai sortzen jatolako korapilo bat, ez? Asko. Eta momentuan, jabe bai 10 urte asko eta tartian arrazoi, drogakin lotuta daukaen arrazoi beste batzukin be, lagun asko galdu ditugu, baina egize da, belaunaldi horretan, eta hori datu bat, gelditu jatela apurtze bat, gogoaz jakiteko, ez? Eta oso zaila da ezagutzea, baina ze hilkortasun tasa egon zen oso gazteen artean, ez? Esan izen bakarrik arrasaten, izen zen oso generala, eta bueno, datu bat hor baiten gelditu dela jakin barik, eta igual beste baterako. Para mí era una filosofía de vida. Sí, la música sería la expresión, pero sí, el punk, eso es lo que os he dicho antes, lo de no hay futuro, ese principio era el que ya nos movía, esas grandes movilizaciones en todo ese Euskalduna y todo lo que estaba pasando, ¿no? Que venía un poquito después de que pasara ya en Inglaterra todo eso y de que nos viéramos, pues, desangeladas, ¿no? Decir, con esto, ¿qué se nos viene encima? Eso, no hay futuro. Esa filosofía de vida era el germen, ¿no? Y eso era salir y protestar, pero cada cual a su manera, ¿eh? No tienes que irte a una mani ni llevar una pancarta, puedes sencillamente eso, ponerte unos churros así para arriba y un collar de perro y ya estás dejando claras tus intenciones. Da izaera bat, eta hemen esan dugu, bai, noski alde batetik ni bai erlazionatzen dute musika konkretu batekin, baina ez da hori bakarrik, da hori allotumismo, atera normatik eta kuestionatu, zu zeuk egin, ez dakit. Eta ni hori uste du filosofiaz bintzat, ez dago hilda bintzat. Ez dakit, nik ez dakit punkia nazen, batzutan esango nauke baietz, beste batzutan ba ez. Ez dakit. Bueno, nik esango nauke apurtxo bat kritiko izatea daukosunakin, inguruen dauenakin, eta kriterio propio aukitzea, ez? Punka zer dan, nik uste dut punkak auki dauela eraldatzailetik auki bidau, ez? Punkak auki bidau autokritikatik bai, eta rebindikaziotik auki bidau. Eta uste dut batez be punkak auki dauela bai, diversiotik ez da, eta diversio hori gainera da, ez da diversioa porque sí. Zan nahi dut, do it yourself da punkan lema ezagunenetako bat, ez? Zuk zeuk egin, eskaintzen dutzuen aizialdi mierda hori konsumiru biharrian, zergatik ez dugu geure mobidea sortuko, ez? Bueno, jarrera aldetik naiz nahiko estentrikoa, konsideratuta, ez dakit, Lazkao edo atango eguneko 95ekin konparauta nahiko estentrikoa, baina estentrikoa ez punkia baizik eta galdetuzko Lazkaon hartola, esango zu, jode, Argentinako kamisetakin ibiltzen den bat. Punkia izate baldin bada zure personalitatea hartu eta bueno, konzesio gutxi egin da bizitzea, bai, baina ez punki en plan kalimotxero ez. Askotan punka edo roka lotzen da doinu konkretu batekin, niretako gehiago dauko jarreratik doinu izaera ero baino. Niretako gehiago da jarrera. Eta feminismoa, feminismo asko daz. Niri gehixen interesetan jatena da bebai, dana zalantzan jartzen dagoena. Gizarte honen zentrua edo, cis gizon txuria
klase ertain altukoa, heteronormatiboa eta kapazitate normalak daukona bada, hortik kanpo edo bazterretan geratzen dien pertsona edo gorputz horrei danen eskubideen aldeko borroka. Egia esan, nire lagunen artean ez nukan sensazio hori, hostia, que homofobos, que machitos, que machirulos, kuadrilla esen horrela, ez? Baina esan nuenean, dana garrituta, como, ez da posible, como, no se te nota da gauza bat, eta... A ber, galdetzen bostazu, patriarkauak, genero sistemiak, eragiten dauen desoreka horren aurka, genero ezberdineko pertsonen arteko eskubide desberdintasun horren aurkan hauen eta horren aurrian reakzionatzeko biharra sentiruten duten, barantzun gotzut, baietz, klaro, oin, gizon izen da, gizon txurixa, heterosexuala, ekonomikoki, nahiz eta momentu enten paluan egon, nahiko egoera honian nagoena izen da, ez daukotan argi ez, zein da nire lekua feminismoan, borroka feministan edo prozesu horretan ez. Uste dut, gizon bezala eta maskulinadia oso modu normalian, norma barruan, bizi zondoten mutil bezala, uste dut toketan jakuna dela, barrura begiratzia eta guk ikasi ditugun rol horreik desera ikitzia, geure jarrerak berrikustia, eta zentzu hortan egon lehike geure ekarpena, ez? Bizkate hausnarketa eta desera ikitze horretan, edo ezikaste horretan alde batetik, eta bestetik, uste dut, batzutan apartatzea bai tokatzen jakula, ez? Gizonoi, edo zein borrokatan, aldarrikapenetan, edo antolatzen dugun edo ezin mobidetan, ezin gare zentruan egon, ezin gare lehengo lerruan egon, eta beste batzuk lekua irabazteko, beharrezkoa da beste batzuk lekua galtzia, ez? Eta uste dut hortik etorri lehikela gure ekarpena. Emakumeen etiketa gainean jausten jatzula, eta etiketa horrek dauko sama asko, ez? Eta sasoi horretan, gaur egun da zen bide asko ez zeuzen zabalik, zabalduin behar izan ziren, eta ez zinen konturatzen besta, ze gaur ikusten dozu gauza zelan da zen, asko dago egiteko ondion, baina lehengua ikusten dozu eta esaten dozu, ezke da un abismo esaten dana, ez dago zer ikusi. Baina hobera egin dugu izugarri, garai hartan nik uste dut onartu behar dela, gizartea ere horrelakoa zen, giroa horrelakoa zen, 80ko hamarkadan geunden, beste mende batean, hori guztia egia da, baina nik uste dut onartu behar dugula, garai hartan gure giroa oso giro matxista zala, eta oso giro maskulinoa. Eta eskorbuto edo zikatriz edo talde batzuen letrak, gaur egunetik ikusita, argi dago oso letra matxistak zirela. Horrek ez du esan nahi, horrekin hori guztia kantzelatu egin behar danik, edo balioak kendu behar zaionik, edo bere testuinguruan kokatu behar da, baina errealitate hori nik uste dut ezin dela ukatu. Nik uste dut garai hartan denok pensatzen genuela zapalduenen artean zapalduenak ginela, ukatutako herri batean geundela, lanean izorratuta, langabe, askotan, soldaduzkara joan behar genuen, poliziaren jazarpena jasaten genuen, eta pensatzen genuen gu ginela zapalduenak, eta behar bada askoren buruan etzan sartzen, gu geu zapalduenen artean zapalduenak ginenok edo ginela pensatzen genuenok zapaltzaile ere izan gintezkeela. Bai, posible da garaian kontziente izatea, baina ikusten dut argi eta garbi, edozein gure estenan, panorama musikalian orokorrean, gizonok dominautako terreno bat izan dela, ez? Gizonak egon die estenatok izan, gizonak soinu teknikari lanetan, gizonak izan die managerrak, gizonak egon die poguan, salbuespen, baina holan izan da. Badauz, emakumezko erreferente potentiak egon die,
baina tamalez emutarraska hori bidela, ez? Eurana gogoratzeko edo euren izena presente egoteko, ez dakit. Niri gustauko jaten punk rock mugimendua izetia benetan lehen aipatu duten bazterretako gorputz horrei danendako leku bat, espazio bat, eta ez da. Gainera uste dut askoz gauza interesgarrixauak eta punkixauak esango zabiela, azkenien sistema honek guri bazterretan kokatzen duzku. Ingo gaben zuzenean sisteman kontra.